Gaur 21, mende berriak dakarkigun etorkizuna irudikatzeko lurraldea. Gaur 21, Eusko Ikaskuntzak eta Euskadi Irratiak elkarlanean ekoiztutako saioa. Kaixo, ongi etorri. Gizartea gero eta anitzagoa izan arren aniztasunarekiko mesfidantza ere zabalduta dago. Gizartearen etorkizunean lortu nahi dena gizarte kohesionatu eta anitza da. Horretarako, hezkuntza, komunikabideek, ingurune digitalak eta kulturak zer papel jokatzen duten aztertuko dugu. Eta umorea, nolako gauza serioa den ulertzen lagunduko digu, Uxoa Anduagak eta gogo eta eragin ere bai. Esanguratsua baita, barre zertaz egiten dugun eta zertaz ez. Euskadi Irratian, gaur 21. Aniztasun askotarikoak nola kudeatu aztertzen ari da Eusko Ikaskuntza, Euskal Herriaren etorkizunean gizarte kohesionatua lortzeko ezinbestekotzat jotzen baita. Julen Zabalo da Kultura eta Aniztasun proiektuko buru, ongi etorri Julen. Ongi etorri, bai, berdin. Zergatik da interesgarri, zergatik nahi dugu gizarte kohesionatu bat? Gizarte kohesionatu bat nahi dugu eta behar dugu gizartean, hain zuzen ere, gatazka gutxiago izateko. Horrek ez du esan nahi gatazkak desagertu behar direnik, gatazka berez txarra edo izan behar denik, baina zenbat eta kohesio handiagoa izan, gatazkak ere konpontzeko aukera gehiago eta hobeak lortuko ditugu, eta orduan uste dugu merezi duela horretan inbertitzea, esaten den bezala. Eta anitza gainera, zergatik aniztasun hori baita? Anitzak beti izan dira gizarteak, eta gaur egun, eta batez ere ikerketa feministek egindako ekarpenen bidez eta gero globalizazio prozesu honekin eta mugimenduak gero eta handiagoak dira, beti existitu dira, baina gaur egun esan dezakegu behar bada ikusgarriagoak direla, ez? Eta bestetik gure gizartearen barruan aniztasuna beti egonda presente, eta orduan hori berez egon den eta gaur egun ageriago dagoen gauza bat da. Aniztasuna egon badago eta ezinbestekoa da hori kudeatzen jakitea orain arte, baina orain arte pentsatzen zen aniztasuna eta beti inmigrazio kontuetan erreparatuta, pentsatzen zen orain dela 50 urte, behar bada apur bat gutxiago, anistasunaren helburua edo anistasunarekin egin behar zela jendea integratu eta bat egin. Gaur egun eta azkeneko urteetan asko aldatu dira gauzak eta pentsatzen da anistasuna beti egongo dela, ez dela bakarrik gainera inmigrazio kontu bat, anistasuna gizartean leku eta modu askotan agertzen dela, eta orduan lehengo berdintze politika hori bultzatu beharrean, gaur egun pentsatzen da anistasuna kudeatu egin behar dela eta jakin behar dela anistasunean modu ahalik eta kohesionatuenean bizitzen. Eta anistasunetik ikasi, aberastu? Noski, hori da esaten badugu anistasuna onartu behar dugula eta kudeatu behar dugula, orduan pentsatu beharko dugu anistasunetik badagoela zer ikasi eta nola elkarre aberastu ere, orduan horrek ere beste dimentsio bat ematen digu anistasunaren abantaietatik, ez? Ez da noski batzuetan pentsatu daiteke anistasunaren apologia egiten duzula edo, ez da hori ere ez, ze argi dago anistasunak eragiten duela modu zuzenean kohesioan, eta zailago ipintzen du kohesioa, hori argi dago. Orduan helburua ez da anistasuna goraipatzea eta baina egon badagoenez anistasunetik ikasi beharko genuke, dituen abantaiak edo hartu eta ikuspegi horretan sartu, ez? Hau da, nolabait kohesionatze bidean sartu. Esan duzu, Julen, gizartea beti izan dela anitza, ez dakit esan dezakegun Google edo denak gero eta anitzagoak garela, baina aniztasuna handia da, eta argi dagoena da gero eta mesfidatiago garela, lehen baino gehiago agian. Zergatik, zer gertatzen ari da?
Gauza asko gertatzen ari dira, hori behar bada alde batetik, hori lotuko genuke, alde batetik globalizazio prozesu horrekin, teknologiarekin, eta beste alde batetik gaur eguneko pentsaerarekin. Mesfidate izatea teknologiekin, teknologiak eragiten du, nolabait edo individualizazio prozesu batean gero pentsaerarekin bat datorrena, fiatzen gara guk kontrolatzen ditugun gauzetaz, teknologiaren bidez ematen dizkigutenak, baina eskara esate baterako internetetik jasotako zerbait naiz eta jakinez norden, baina guk begiratu badugu informazio hori, gehiago fidatzen gara horretaz, ustez guztiz aditua izan daiteken tekniko baten ebaluaketaz edo iritziaz baino. Ikusi dugun horretaz, ez da? Ez importanon. Bai, guk geuk bilatu duguna edo fiatzen bagara iturriaz, eta gaur egun mesfidantza handia dago, oroar zientziaz, hori gai handia da, ez oso eztabaidatua gaur egun nola dagoen azken batean 19. eta 20. mendebaldeko gizarteak eraikita dago zientziari diogun mirespenean eta errespetuan, eta hori dena gaur egun koloka geratzen da norbera gai delako informazio bat jasotzeko. Horrek ez du esan nahi informazio hori kontrastatua denik eta benetakoa denik, baina kontua ez da hori jakitea, baizik eta norberak pentsatzea hori horrela dela. Zientzialarien mailan jartzen dugu gure burua? Pentsatu gabe, baina hori adibide errez bat eta oso ohikoa izaten da, gaur eguneko mediku batek hainbeste urtetan ikasten egon denak eta errezetatzen badigu ez dakize pastilla edo esaten dugu hau ez dut beharnik, eta behar bada internetetik ikusten dugu. Google doktorea. Hori da, ikusten du, edo lagun batek esaten digu nik egin nuen ez dakizer edo, eta fiatzen gara horrekin, ez? Orduan, mesfidantza ez da inbeste balio batzuk edo gora joan direlako eta beste batzuk bera, baizik eta mesfidantza dator orain arteko errespetuzko eta oinarrizko instantziak edo, zientzia alariak normalean, horiei ez diegula inbeste kasurik egiten, individualismo prozesu horrek ere nolabait enkistatzera eramaten gaitu arlo horretan, komunitateak ez du hainbesteko loturarik edo ez du sortzen hainbesteko loturarik, horretan esan dugunez teknologiak eragiten du, eta ondorioa da egia dela mesfidatiagoak garela. Ez diogu hainbeste sinisten, eta hori gizartean gauza askotan, politikan esate baterako, ez diogu hainbeste sinisten iritzi kritiko bat egin zezakenari. Hezkuntza baita etortzen zaigu burura, ez da? Hor, autoritatea galduta, ez da hori diote irakasleek, eta hezkuntza izan daiteke baita era berean, bide bat, ez da, kohesio hori lortzeko? Bai, berez sozializazio, esaten den sozializazio prozesu horretan, hau da gizartean nola jokatu eta hori, noski lehenengo familia dago, baina gero hezkuntza dago, hainbat urte ematen ditugu prozesu horretan gauza desberdinak ikasten, ez edukiak bakarrik baizik, eta gizartean nola jokatu ikasten dugu, ez? Orduan, orain arte hezkuntzak eta estatu guztiek hezkuntzari zeregin hori eman diote, baina dagoen mesfidantza horrek hau ere kolokan ipintzen du, ez? Eta orduan hezkuntzari, irakaslearen paperari eta garrantziak entzen diogu, balen aipatu dugun gauza berberagatik. Google irakasleak ere funtzionatzen duelako. Hori da, ez? Orduan azken batean kritikotasuna da galtzen dena. Kapaz gara irizpide kritikori gabe, hau da, eduki nahikori gabe, kapaz gara gauzak zalantzan ipintzeko edo esateko egia direla edo ez direla, ez? Orduan hori dena kolokan ipini ezkero, kohesio bide hori ere zeildu egiten da. Gure referentziak
txikitu eta individualizatu egiten direlako. Eta zuk esan duzun bezala, argi dago kohesio bide horretan hezkuntzak bere biziko garrantzia eta zeregina baduela, eta hori bai izan beharko litzatekela gizartearen berrosatze bat, edo ez dakit hori esan daiteken, baina gizarteak halako hausnarketa prozesu bat edo egin beharko luke leku bateko gizarteak ez, pentsatzeko kohesio horrek arau batzuk bete behar dituela eta orduan horrek oinarrizko irizpide batzuk exigitzen dituela. Eta horiek izango lirateke zientzia errespetatzea eta hezkuntza errespetatzea besteak beste? Bueno, orain arte zientziari halako mirespena ematen zitzaion, ez? Eta izan daiteke, nik behintzat horrela uste dut, zientziak batez ere espiritu kritiko horretan eragiten duelako, ez? Beste zerbait izan liteke, baina espiritu kritiko hori gordetzen badu. Horrek ez du esan nahi ala beharrez zientzialari konkretu batek esaten duena hori izan behar dela egia, teknologiak horretan ere laguntzen duelako, ez hau da guk gero eta informazio handiagoa eduki dezakegulako, baina beti irizpide kritiko bat gordetzen badugu. Orduan hezkuntzaren zereginak alde batetik ez hori irakatsi beharko liguke, ez kritikotasun hori lantzen bestela, uste badugu iritzi guztiak maila berean daudela eta edonorke esan dezakela edozein gauzari buruz, orduan ez dago mailakatzerik, ez dago gauza bat bestearen gainean ipintzerik, eta ez dago azken batean baliorik. Eta aurrera egiteko beharrezko ditugu. Julen Zabalo, mila esker gurekin izateagatik, gogo eta hau mai gainean jartzeagatik, pentsatzen dut ez duzuela lan makala izango etorkizuna irudikatze horretan, bintzat ardatzoie jartzeko. Bai, horretan lan polita da, egia esan da ez da, pentsatzea nola izan liteken kasu honetan Euskal Herriaren etorkizuna, zer beharko litzateken, non dauden ahuleziak, zer daukagun aprobetsatzeko eta lan polita da, eta guk uste dugu erronka polita dela, bai horretan aritzeko eta bai jendearekin eta partekatzeko. Jarraituko dugu zuelen lanaren berri. Mila esker, Julen, ondo izan. Bai, eskerrik asko, agur. Gaur 21, irudikatu dezagun etorkizuna. Gaur serio jarrita, umoreak eta politikak osatzen duten koktela zarituko gara, soziologian doktore den Uxoa Anduagarekin. Eusko Ikaskuntzaren euskal kulturaren saria jaso du bere tesilanagatik, herri barrez, umore bidezko euskal nazioen eraketa prozesua. Ongi etorri, Uxoa. Eskerrik asko. Lagunduko aldi guzu zer den zehazki umorea? Umorearen definizioa esan nahiko konplexua da, eta tesian horrela ikusi izan dut, autore bakoitzak gauza desberdin bat esaten duelako, ez? Baina, nik azkenean ikerketaren ondorioz ikusi izan dudana dela umorea badela gizarte baten balioen argazki bat, esango genuke. Bi aldeko txanpona, ez? Alde batetik erakusten dizkigu gizarte batek dituen beldurrak, atsekabeak, lotxak, desbiazioak eta bar, eta beste aldetik erakusten dugu gizarte batzentza zer den zuzena, ona, sakratua eta bar, eta bar. Eta orduan umoreak egiten duna izaten da lehenengo horiek kolpatu, desatseginak edo desiragaitzak diren gauza horiek aipatu umorez, nolabait babesteko edo indartzeko sakratuak diren beste horiek. Horiek normalean ez direla inoiz umorez aipatzen. Orduan umorea nola, pixkat gizartea ala, ez? Hori konturatu gabe, txiste da kontatzen dugun bakoitzean. Bai, zalantzari gabe, eta pixkat ingurura begiratuta ikusten da segituan, ez? Periferian dauden errealitate horiek zeintzuk dira, emakumeak, homosexualak, euskaldun baserritarrak, atzerritarrak, eta bar, eta bar. Asimilatuta ditugun diskurtso batzuk buruan, ez da? Baina berriro errepikatzen ditugunak. Bai, erabat. Horre azkenan ulertu behar duguna, eta askotan kosta egiten da pentsatzea, umoreak beti esaten duela zerbait. Ez dagoela umore neutralik edo zuririk, ez? Askotan pentsatzen dugu, txiste bat zen ez jarri horrela.
Ez, umore guztiak askotan txiste esaten da hori. guztiak, bai. Eta askotan, txiste feministetan, edo matxistetan hobe, ez? Neska bateri horako zer kontatu eta neska ez zitela horrela jarri, ez? Broma bat zan. Bai, broma bat zan, baina esan diazu, sexualki frustratuan nagola, edo esan diazu, marimatxo bat naizela, edo dena delakoa. Orduan, ulertu behar duguna hori, azkenean umore guztiak badutela atzean diskurso bat, eta diskurso hori irentsi egiten dugula konturatu gabe, umoreak hain zuzen ere duen alde on eta atsegin eta plazer emate horren ondorioz, ez? Filtrorik gabe barneratzen dugula azkenean diskurso hori, eta filtrorik gabe itzultzen dugu gizartera, txiste batek grazia egiten dizunean, azkenean lehenengo gauza izaten da konpartitzea. Eta errepikatu. Hori da. Eta ordan diskurso hori oso errez zabaltzen da gizartean. Eta hori oso potentzialtasun handia da netzako, Jakin aldizkarian argi esan zenuten, ale berezia atera zen, eta esan zenuten argi eta garbi umorea politikoa dela. Bai, eta esaten izun honegatik batetik diskurso bat daukalako. Errealitatearen inguruan begirada jakin bat igortzen du, zerbait esaten du, oso zehatza eta oso konkretua dena. Baina gainera, erraminta politiko bezala ere balio du. Egin dezakelako edo dagoen errealitatea guk gauzak ulertzeko ditugun modu hori iraunarazi, eta orduan diskurso esango genuke boterearena edo hegemonikoa indartzen du, edo egin dezake dagoen hori iraularazi, ez? Egin dezakena aldatzeko, ziria sartu beste nonbaiten edo begirada berri bat erantzi edo zalantza bat sartu edo kritikotasunez aritu. Orduan politikoa da zentzu horretan. Beraz, gure buruaz egiten dugun umoreak duen eraginkortasun politikoa ezagutu nahi izan zenuen, eta nola egiten da hori? Azkenean txiste pila bat aztertzen, eta esparru guztietakoak. Jo nuen bai telebista saioetara, antzerkietara, inauterietara, bertsoetara, kalean egiten ziren txistetara, eta pixka bat sare guzti horretatik, azkenean umorea transversala da, leku guztietan dago. Sare horretatik harrapatu eta begiratu atzean ze diskurso zeuden. Eta ikusi guk darabilgun umorea horrek zer dioen gutaz, euskaldunotaz, ez? Nola irudikatzen dugun gure burua darabilgun umore horretan. Eta zer dio? Gauza asko, baina oroar bi joera azpimarratu edo nabarmendu zian, ez? Bata zan oso markatua Espainiatikan euskaldunen inguruan egin den umore hildo horri, eta hori erreproduzitzen zuen neurri batean, askoz modu garaikideago batean, ez? Pixka bat gaur egungo behar eta ikuskeretara moldatuta, baina oraindik ere baserritarraren topiko horretan oinarrituz. Eta gero bat zegoen askoz ere klandestinoago eta hain publikoago ez den beste umore bat, askoz zirikatzaileagoa dena, errealitatea askoz ere txertatuago, gure egunerokotasuneko gaiak izan zituena, baina hori topatzen zen edo tabernetan, edo gaztetxetan, edo konfiantzazko esparruetan. Horrere jaso dituzu? Bai, hortan ere aritu nintzen, bai. Zuk aipatu dituzuela publiko, Espainiarrek egiten dituzten euskaldunei buruz egiten diren txisteak, ezakit, Baia Semanita, 8 apellidos vascos, ahí abajo, Misión País Basque. Bai. Modan dago euskaldunei buruzko txisteak egitea? Bai, eta egia da horre aldaketa ongi izan dela, garai hamarkada batean euskalduna igaro da erradikala izatetik pertsona edo sujetu umoretsu bat izatera. Behintzat Espainia hegoaldean, ez? Hori oso argi ikus daiteke, PP-ren gobernutikan gaur egun arte nola aldatu den euskaldunaren tipologia guzti hori, ez? Eta gaur egun, ikusita arrakasta duela gainera erreproduzitzen ari dira ez bakarrik hegoaldean, iparraldean ere esan duzuna, ez? Zinema aretoak bete egiten dira halako klitxez eta folklorismoz betetako euskaldunaren irudi horrekin, ez? Eta niretzat arrotzena edo harrigarriena da ikustea historikoki bilakaera bati begiratzen badiozu nola 19. mendean oso gaizki hartzen ziren olako txisteak Espainiatik etorritakoak euskaldunen inguruan, neurri batean lotxa eta humilazioa egozten zitzaielako euskal hiztunari edo euskal identitatea zuen bati, eta gaur egun gure umoretzat hartzen denera bat onartua daukagun eta normala iruditzen zaigun, ez? Olako diskurso bat.
Ez da gauza bera gertatzen aldiz Euskaldunok Espainiarri buruz hitz egiten dugunean, ez da Euskal Telebistako Euskalduna naiz eta zu saioa da horren adibide? Bai, eta horre oso adibide polita da ikusteko nola umoreaz, ustez eta umoreaz hitz egiten dugunean benetan botereaz edo botere harremanez ari geren hitz egiten. Ze fijatzen badima gera, otxapellos baskoz eta Euskalduna naiz eta zuren gauza ariketa berdintxu egiten da, alegia. Estatu nazio batek, edo nazio batek, kultura batek, besteari umorea edo pitokeriak esaten ditu bestearen inguruan. Kasu batean, Espainiak Euskaldunen inguruan, eta beste batek, Euskaldunak Espainiarren inguruan. Baina bat, erabat normaldua eta asimilatua dago, eta beste bat antidemokratikotzat jotzen da edo bizikidetzaren kontrakotzat. Eta, de hecho, barkamenak eskatu behar izan ziren, ez? Ariketa hori egin izanagatik. Hor ikusten da, benetan ez gabiltzala umore ariketa baten edo umore jarduera baten inguruan hitz egiten. Hor, menperatu eta menperatzailea dago, boterea duena eta botererik ez duena, eta bat da diskurso normaldua eta beste irreverentzia bat. Nola zu txiki ausartzen zera niri burla egiten, ez? Olako refleksio bat. Beraz, inporta du nork egiten duen umorea? Bai, erabat. Zen nork horrek gainera boterea duenen bereziki markatuko du marra gorria. Zer den umorea eta zer den iraina edo ez umorea. Eta horre nire ustez dago gatazka handien, ez? Askotan normaltzat jotzen dugula umore batzuk umore direla eta beste umore batzuk humilagarriak direla eta ez direla egin behar. Ninez uste dut behintzat umore guztia zilegia izan beharko litzatekela eta marra gorriak norberak jarri beharko lituzkela, baina egia da politikoki zuzena den horren alde batean eta bestean gelditzen dena ez dugula maiz guk aukeratzen, ez? Goitik datorkigu esaten dugu dena, hau bai egin daiteke eta hau ezin duzu egin. Epaitegietan dago kontua, Twitterren umorea egiteagatik epaitegietan badaude, Twitter egile batzuk, hor dago txontxongiloen kasua, badaude adibideak, umorea mingarri baino gehiago epaitegietara eraman izan du jendea, artistak asko. Bai, egia da azkenean ulertu behar dela, kalean dauden diskurso guztiek ez dute zilegitasun berdina, ez da berdina gauza bat edo esatea, eta ez da berdina zeinek esaten duen. Umorearekin gauza berdina gertatzen da, ez? Ez da berdina zeinek egiten duen umorea, eta ez da berdina ze umore klase egiten den. Kasu horretan, umore diskurso alternatibo bat igortzen dugunean kalera, neurri batean arrisku bat suposa diezaioke boterean dagoenari, kolokan jartzen duelako bere hegemonia, edo boterea, edo bere posizioa, edo bere gizartearekiko itxura, eta bar. Orduan, hori neurri batean kontrolatu eta mugatu egin behar den esparru bat da, ez? Twitterren pixkat internetek ustez eta ematen zigun askatasun hori baliatuz, jende asko ausartu izan da, txisteak egitera, ustez eta egin zitezkelako, hor dagolako ere maiz adierazpen askatasunaren uste faltsu edo bat guk ere ustez eta badaukaguna, baina egiazki ez dagona. Eta horrek ondorio batzuk izan ditu, ez? Kasu honetan judizialak edo jazarpen mediatiko bat izan dute, edo sozialki arbuiatuak izan dira, eta hori azkenean lehen aipatzen nuen marra gorri horren erakuslea da, ez? Gauza batzuk ezin dire esan umorez. Beraz, dago umore on eta txarrik? Nire ustez ez, esango nun gehiago dagoela irabazlearen eta galtzailearen umorea. Eta horren arabera, baloratzen dela hori ona edo txarra den, ez? Boterak badauka gaitasun marabilloso bat eta da sozialki eraiki diren gauzak natural bezala erakusteko ahalmena duela. Eta natural bezala ulertzen dugu badagola umore on bat demagun edo egin daiteken umore bat eta beste umore bat ezin dela aipatu. Baina hori azkenean norberak daukan errealitatearen pertzepzioa da. Esan nahi den nik tesien elkarrizketak egin ditudanean topatu izan ditut euskaldunak zeinak esaten ziaten, umorea egin daiteke, baina gauza banalen inguruan, adibidez, hizkuntza. Eta beste batzuek esaten zidaten, hizkuntza ezin zela inoiz banalizatu, eta nola egingo zen umorea hizkuntzaren inguruan, ez? Orduan hor ikusten zen bakoitzaren balio horien arabera errealitatea nola hautematen dezun, umorea horrela ere egingo duzu, ez?
Orduan, bueno, botereak esku hartzea egiten du hor alduen heinean, denak bide beretik joan gaitezen, baina, bueno, zorionez ez da beti horrela izaten. Beraz, botereak ez du bere buruaz barrerik egiten? Ez du bere buruaz barrerik egiten. Sekula ez, segur zaude. Hombre, bueno, bentsat nik ez dut topatu horrelako adibiderik, ez. Esaten dugu maiz, ez, eta diskurso hori batez ere euskaldunei zabaldu zaigu. Ariketa ederra duzu zuen buruaz barra egin behar duzute, eta hori aprobetxatu, eta gatazka politikoa gainditzeko beste aukera bat da humorea erabiltzearena. Askotan lepuratu izan zaigu, ezta? Beste topiko bat da, euskaldunok ez dugula humorerik. Bai, oso serioak edela. Baina hori obsoleto gelditzen ari da pixkanak egia da, 8 apellidos baskoz eta baia semanitak asko lagundu dutela irudi hori aldatzen ere. Gehiago zagon lotua erradikalismoaren edo euskaldun serio erradikala mesfidatia eta itxura edo tipologia horrekin. Baina azkenean konturatu behar gara, ez? Botereak ez diola bere buruari inoiz barre egingo, nahiz eta hori egitera bultzatzen gaituen beste guztiok, hain zuzen ere humoreak arrisku hori daukarako, ez? Zalantza bat sortzeko gaitasuna du, edo duda bat, edo, ez da hain egonkorra, nahiko, gelatinosoa da humorea, ez? Eta arrisku horiek dauzka, ez? Iritzi berriak sortzekoa. Humorea botora harreman zuzenean lotzen zaie eta gizartea humore diskurtsoen erreproduktore pasiboa da. Ez gaitu oso toki honean uzten, ez da? Ez, segun eta egia da, norberen jarrera pasiboagoa edo aktiboagoa ote den, horre ikusi behar da, ez? Azkenean, nik ikusi gali izan ditut kolektiboak eta kolektiboak, batzuk gauzak etorri bezala barneratu eta kanporatzea dituzte, inolako filtrori gabe eta inolako hausnarketarik gabe, eta beste batzuk, hausnarketa kritikoa egiteko gaitasun gehiago dute, eta kasu horretan, badago freno bat jarri, edo diskurso aldatu, edo bestelako ariketa pentsatzeko ariketa hori egiteko beste modu batzu daude, ez? Beraz, non geratzen gara, egin beharko genuke ariketa hori txistea berriro errepikatu aurretik? Horrek trampa handia dauka, eta da txiste bat pentsatzen hasten zerenean, grazia galtzen dula, eta berez txistearen funtsa grazia egitea da, ez? Orduan, izango zen, txisteekin gozatzen segitu noski baiez, baina beste alde batetik behar da, ez dagoela gaizki, begirada kritiko bat ere izatea noizean, meika, eta pentsatzea, agian zerk egiten digun grazia eta zerkez, eta zer egon daiteken horren atzean, ez? Txista askok grazia egiten badigute, behar bada pentsatu beharko nuke, ez? Uste baino barneratuagoa daukagula doktrina heteropatriarkala. Pixka bat norberaren ezagutza ere humorearen bide horretatik etorra dira. Matxistak, homofoboak, arrazistak, denetik, txisteetan perla asko aurki ditzakegu. Bai, eta bada modu bat gainera esateko esan gabe. Elkarrizketatu batek esaten zean, humorea da pastel trozo batean doan bala bat, eta egia da ez, badu horrelako aura plazer eta gozamenez inguratzen duen zer, baina gero azkenean hor badijoaz gizakiaren edo gizartearen alde ilunenak igual, ez? Ez dugu hain lasai barre egingo, mendik aurrera pentsatu egin beharko dugu. Bai. Eta deia hori da pixka bat, ez da? Gian pentsatu beharko genuke zer ari garen erreproduzitzen batez ere, edo... Hoi da, txistekin gozatu, baina tarteka gelditu eta pentsatu behar zer ari digute puntatzen atzetik. Mila esker, Uxua. Bai, zuri. Beste bat arte. Bale, aio. Gaur 21, gogoetaren lurraldea. Jose Alkain izan da teknikari lanetan eta zuekin hizketan Aitziber Salinas. Plazerra izan da zuekin izatea. Ondo izan. Batiri ere muertan John Daniel, Mickey Loren eta ni Urrearen bila Kamioiaren atzekalean eseita
Beisbol zelai bat, pabelloi erdoilduen artian. Jende batan zen guri beira, gutaiko batek esan zuen ian. Zertarako egon hemen, zertarako ondamendiaren hiri nausian. Hiri nausian. Zertarako egon hemen, zertarako urre biltzaile itxutuen gizan. Biltzaile itxutuen gizan. Zerua lurra gau arratxa, ezer ez dira ezer, urre biltzaiarentzat ezer. Urre, urre, urrearen bila. Kalbaetik joan da guzti guztia, guzti guztia. Oroimena ez da erretrato bat besteik, iraganik ez. Urre biltzaiarentzat, iraganik ez. Urre, urre, urrearen bila. Launak gau bateko gauza bat, gau bateko gauza bat. Desiua da, obsesio ase, ezinezkoa. Etorkizunian bizi nahi, oraina azteko gogoz. Zertarako egon hemen, zertarako ondamendiaren hiri nausian. Hiri nausian. Zertarako egon hemen, zertarako urre biltzaile itxutuen gizan. Biltzaile itxutuen gizan. Poz batean ginen, egunan lanean eman da. Jon, Daniel, Miki Loren eta ane. Urre, urre, urrearen bila. Aurretik beste hainbestetan bezala, bestetan bezala. Joan da eguna, utxik joan da, ala ere gu kamioien atzekaldean pozik. Kamioien atzekaldean pozik. Urre, urre, urrearen bila. Alferrik edo urrearen atzetik guaz, urrearen atzetik guaz. Miki Loren lagunak, ez aidazu ezer uste duzuen. Alferrik alda urrearen atzetik ibili behar hau. Zertarako egon hemen, zertarako ondamendiaren hiri nagusian. Hiri nagusian. Zertarako egon hemen, zertarako urre biltzaile itxutuen gizan. Biltzaile itxutuen gizan. Zertarako egon hemen, zertarako ondamendiaren hiri nagusian. Hiri nagusian.